Agur tardi, ikusle, bideo honetan erakutsi nahi dizuet zer den iriun webcam, hain zuzen, izenak esaten duen bezalaxe, gure Linux Mint dispositiboan, ez bakarrik Linuxen, Windowsen eta Macen ere erabil dezakegu, eta aplikazio honek egiten duena da gure telefonoa erabili aldugu, pantailan telefono horretan dagoena ikusi ahal izateko, oraintxe bertan ikusten dugun bezalaxe. Hemen nagoni telefonoa daukat ordenagailuaren ondoan eta ikusten duzue pantailan nola mugitzen den nire telefonoak kapturatzen edo jasotzen duena alegia. Horretarako egin behar duzuen lehenbiziko gauza da iriun.com webgunean sartu eta zuen ordenagailuan instalatu. Nik egin dudan bezala. Hemen ikusten duzu Windows, Mac eta webcam for Ubuntu. Ubunturako edo Linuxerako ere aukera daukagu. Kasu honetan nik Linux Mint erabiltzen ari naiz momentu honetan eta horixe deskargatu dut. Baina horrez gain, gero, zuen telefonora, zuen mobilera, Google Play edo App Store erabilita, hau da, denda bat erabilita, deskargatu behar duzue Iriun webcam aplikazioa. Momentu batean egingo duzue eta horrela, Iriun eukiko duzue telefonoan eta baita ordenagailuan ere. Gero oso importantea da, ordenagailua konektatuta egon behar da wifi batean, eta wifi hori ere izan behar da, hain zuzen telefonoak daukana konexioa egiteko. Hau da, bi aparatuak, bai ordenagailua, bai telefono mobila, konektaturik egon behar dira wifi berean, hain zuzen ere. Eta horrela lortuko dugu grabazioa egiteko momentuan gure telefonoan ikusten duguna pantailan bertan agertzea. Eta gainera ikusten duzuen bezala txikitu aldu edo handitu pantailan oain ikusten dugun bezalaxe. Hauxe da, besterik ez, gogoratu iriun.com, hor daukazue, hain zuzen helbidea, horretan daukazue informazio guztia, telefonoa erabiltzeko Linux Mint sisteman behin Iriun deskargatuta hain zuzen bai telefonoan, bai ordenagailuan. Eskerrik asko zuen arretagatik eta beste bat arte ez adiorik.